pixkat kokatzea edo euskaldun anun geunden eta nola geunden garai haietan, ez? Beltzen mugimendua eta indarrean eta zulo batetik ateratzen ari zen momentu horretan, ez? Kendu pareti, manez! Juanpe, da nire personaia, hori estatu batuetara, Nueva Yorkera la movida kultural bat egitera doaz, folkloriko bat, ez? Euskal Herritik, Nafarro Aldetik eta pixka bat agertzea hemengo kultura, han nola bait. Ez zara jabetzen, ez du sekula berrizalako aukerarik izango! Baina bertan ere, nahiko personeko oldarra da eta kontraste egiten du protagonistarekin, ez? Beharrezko diren personai maltzur eta horietako bat da, ez?